Xabi, egia horrelako erritual batean egon da, errepelegan, kotxeak bedeinkatzen. Errepelegan gidarien eta garraiolarien patroia ospatzen da gurpilen gainean eta ikusiko dugu zergatik den hain berezia hemengo ospakizuna, garraioen bedeinkapena. Eta gauza bat esango dizut Malbadi, hemendik parrilla usaina usaintzen da. Egun egokian etorri gara ona Otxandiora. Lekeitioko kaletatik barrena, jai honetako protagonistak bilatzen. Eta ikusten duzuen mundu guzti hau, etortzen da menditik Antioko ermitatik eta ibilbidearen bigarren helmugan gaude. Eta Nerea, gaur niretzako egun oso berezi bat da. Hemen mundakan pilo bat uda pasatu ditudalako, pilo bat uda pasa, eta egia esan da gutxi falta da hemengo jaiak bukatzeko. Bertan ikusi dugu herri guztia, Plentzia guztia, eta Gorlizekoak bazeuden, zelako pikea daukazue Gorlizekoekin. Ramoni, pilo bat urte hemen lesakan, urdak botatzen, eta egun berezia, eta zue bai, dantzaria zine? Benola, oso leku berezi batean bagaude zuretzako, konta guzu non gaude? Baina ezagutzen dituzu, aizpak ez da. Bereiekin egon gara, eta ikustazue reportai honetan. Kimulora den da, ama kloratutako denda, eta zuk hartutako lanbideak. Gipuzkoako dantza tradizionalik aintzinena. Plazara iristen ari gara, eta ikusi zer daukagu zuretzako. Beitu zematu me dauz hemen, Hemen beitu, wow! Wow, zepa olitxe. Nahi dut argazki hauek hartzea, begiatzea, eta esatea zer sentitzen duzun. Iñaki horrek imaginatuko luke 20 urte geroago gertutuko zena. Zeledon handia. Nagusiago hemen, Iñaki, bigarren argazkia hemen gorkarekin. Nola izan zen lekuko hori hartzea? Iritsi da eguna Carmengo Ama Birjinak itsasadarra guretzatuko du gaur Plentzian. Bai. Kalera atera gara, esan duzulako aste nagusia kalea dela eta 10 egun barru danaziko da hemen. Badakigu nola bizitzen diren hemen San Ferminak, emozio biziak. Eta atzoko emozioetaz hitz egiten badugu protagonista argi bat egon zen. Urteko egunik bereziena. Hombre, por supuesto. Nahiko 8 kilometro egin dituzu etortzeko, Gazteluleko elkartearen sorbetea, Iruñako sorbeterik ederrena, famatuena, eta bere historia ezagutzera etorri gara. Eta gaurkoan Zornotzako kolore urdina, eta hemen koloreak garrantzitsuak dira, zehazkatik eramatin direlako. Eta zuzara nire urtzararen parte. Hombre, claro. 2 urtetan jaio diren aur jaio berriei. Nibe bai jaio berri Nerea, beno, terpillo bat gustatzen zaizu Zumarraga. Zeo zer esan alduzu euskeraz? Pizka bat. Imaginal zenuten Santurtzi, Santillorgitik datorrela, 19. mendetik egiten den prozesio hori. Portuan dagoen estatuak 75 urte betetzen dituela aprobetxatuz, jai giroan gertatutako bombardaketa gogoratzeko aukera izango dugu. 12 eta 17 urte bitarteko ikasleekin egindako azterlan baten datuak dira. Naiz eta hemen egoera kezkagarri bezala susmatu, ikasleek argi daukate. Adikzioan hartzen dute, baina unibertsitario gehienak ez daude ados bere erabilera mugatzarekin. Ekintzaietzak bultzatzen basaitu, baina ez badakizu nondik hasi, ekitalde hau zuretzako da. Gero ikusiko dugu guzti hau uda pasan. Zenbat kontu esan do Xabi.